Lapurdiko inprimategitik atera berria, una erria astekariaren azken alea. Iparaldeko berriak osoki euskaraz edatzen dituen aldizkaria ostegun guziz argitaratua da, baina bere etorkizuna zalantzan da. Beti diru gutirekin funtzionatu badu, bere konduak kenkalagian dira. Irakurruek iraute dute istampat eta gertatzen da, azken bi urteak diru mailan txarrak izan ditu. Gastuak handitzen nahi dira, imprimeriako gastuak lehenik eta postako gastuak, eta araberan diru sartzeak gutitzen nahi dira. Arpidedunak, beti pixkat lehatzen nahi da, pixkat apaltzen. Herria iparalde guziko laguntzaile sare bati esker bizi da, baita atxiki nahi dituen bi lanposturekin, hortarako diru bilketa kanpaina bat abiatu du Eloazo webgunean. 1.600 arpidedun baizik ez ditukonda, baina erreferentziazko edabide bat bilakatua da Euskara mailan. Herrietako berriketariek, eta baditu nonbait berroi bat, beren eskualkian igortzen dituzte berriak eta alala agertzen ditugu, eta artikulu nagusiak gehiago batuari hurbiltzen gira. Irakurlea doi bat adinekoa da herriarena, gaztek ez baitute irakurtzen, maleruski gazte guti du, nahiz ikastolako buraso bilakatzen direlaik edo aekan ibiltzen direnak eta horiek hartzen dute, baina oino gaur egun uste du bere tokia baduela. Hemen duzue, agertu zen lehena, ahunt lehena. 1954an sortua, herria euskarazko aldizkari zaharrena da, herritarren sustengoari esker astekariak espero du oraindik irautea.